lehenengo oinatiko tipo haundi bati eskainiteko abesti bat. Ruperto Ordorika. Iparra izeotza, iuntasunaren arnasa, ilargi eta elurraren kabareta. Letrei mortera sartu, tatera bizerbeza orain, honelako gau batez kalterik ez diten. Egiten da, zerutz joan behar aurrera joan alizateko. Izarren hautsarekin egindako piramidea. Bartilarradlerentzat azkenengo zapata parea. Ardo baso goxo bat denentzat. Isolamenduaren laztanik gozoenak jasotzen, inor gutxik maitatutako lurretan. Letrei mortera sartu, tatera bizerbeza orain, honelako gau batez kalterik ez diten. Egiten da. Merci.